Bai, tematika honetan hitz egiten dugun bakoitzean beti nik uste dut azpimarratu behar dela kontzientea garela ze egoera latzean eta zailan dauden hainbat getxostar, langabezian dauden hainbat getxostar asko, ezta? Ikusita langabezien tasa getxon Bizkaiakoekin eta Euskal Erkidego autonomoekin konparaturik berago joaten direla, behan gaudela, baina hala ere arduratzen gaitu dudarik gabe ikusita zelako egoeran dauden getxostar asko. Eta alde horretik gure konpromiso oso garbia da. Ahalegin guztiak egingo ditugu errealitate hori aurre egiteko eta frente guztietan. Eta horrela aipatu dut nola ari gera lan egiten eta emaitza nik uste dut egokiekin inbertsioak erakartzeko politika horietan, eta hori dela eta adibidez Bizkaitik zentro teknologikoa getxondeko, eta gero edukiko dugu ere aretako enpresa berri sortzeko bibero hori. Ari gera hainbat ekimen enpresarial aurrera bultzatzen hirugarren sektoreko hainbat entitateekin, eta hor dago digitalizazio zentro lantegi batuarekin edo Emausekin bultzatuko dugun mobilitatearen inguruko zentro hori, edo ostalaritzaren zentro hori. Eta ari gera batez be getxolanen bitartez langabezien dauden pertsonen egoera hori aurre egiten, enpresek lan egiten, asesoria emanez, prospekzioa egiten, baina batez be formakuntza bultzatzen. Eta hori dela eta badaramatzagu urteak formakuntza ibilbideak antolatzen eta garatzen, eta gehiago enpresekin ere lan egiten, gero praktikak egiteko bide hori zabaltzeko helburuarekin, eta nik uste lortzen ari garela. Eta alde horretatik emaitzak poliki-poliki jasotzen ari gera, eta datuak hori adierazten dute, 2010 urte hauetan, amaitutako urte honetan, 40 pertsonak izan ziren kontratatuak formakuntza ikastaro hauetan parte hartu zuten 74 pertsonen artean. Nik uste kopuru polita dela, ona dela, ez gerela inundik ere konformatu behar eta jarraitu behar dugula alde horretatik lan egiten, eta hortik jarraituko dugula. 2009ko datuak ere nik uste positiboa direla, egin den jarraipena ikusi da formakuntza prozesorik amaitu zirenean urrengo 12 hilabetetan egindako segimentuan ikusi da ehuneko 51 lana aurkitu zutela, lanpostu bat aurkitu zutela, eta ikusita emaitzak positiboa direla, jarraituko dugu 2011 urte honetan ere formakuntza ikastaro eta ekimen hauek bultzatzen dudarik gabe. Eta azkenean nik azpimarratu nahiko nukena da langabezian dauden pertsonentzako mezu argi bat, formakuntzan dago klabea, pixkat merkatuan sartzeko aukerak zabaltzeko bide horretan. Formakuntzan, reziklaje profesionalean, eta batez be jarrera proaktibo bat edukitzean ere jarraitu egin behar da lana bilatzen, jarraitu egin behar da formazioa jasotzen, eta aurrera jo behar azkenean lana aurkitu arte. Hori da bidea, eta alde horretatik, Getxoko udaletik, gure ahalegin guztiak jarraiko ditugu mahai gainean.